Eskerrik asko Santelmo Museoa ondareaz jarduteko aukera hau eskaintzeagatik. Oraingo honetan eskainiazue Otsagabiko Muskildako Amaren omenezko dantzak egiten diren, bueno, taldeko dantzari baten jantziari buruz hitz egiteko. Oso pieza interesgarria da etnografikoki, Otsagabiko dantza multzo hau, Muskildako Amaren omenezkoa oso interesgarria da, gutxienez 17. mendean dokumentatua, naiz eta folklorean gehienetan bezala 19. mendeko izan orain ikusten duguna. Oihala da nagusi pieza multzo hauetan. Hornetan ere ez naiz geldituko, naiz eta oihalari buruz hitz egitea oso interesgarria da, kontserbazio aldetik oso gauza zaila eta komplikatua delako. Behar bada jende ez da konturatzen museoan gauzak ikusten ditunean oihalezkoak, baina oso material delikatua da. Izan ere, Gordailuan, Gipuzkoako Ondare Bildumen Zentroan, horixe gela bat daukagu, bereziki prestatua oihalak eta papera gordetzeko. Dena den, pieza honetan beste zerbait agerrarazi nahi nuke. Fitxak esaten du, jantzi hau ez dela Otsagabiko dantzari baten emaitza, edo han lortua, edo doaintza, edo erosketa. Ez hau argia dantza taldeak 80ko urtetan egindako objektu bat da, gerora doaintzan Santelmo Museoari emana. Beraz, orduan esango genuke, ez da jatorrizko pieza bat, ez delako jatorrizko festaren partaide batena edo, ez, baina nik uste dut horregatikan ere interesgarriagoa dela. Argia dantza taldeak eta oro har folklore dantza taldeak dantzak egitea aparte, hori oso ikusgarria da, oso polita da, baina batez ere ikerketa lanak egiten dituzte. Aztertu egiten dituzte herri folklorea, herri dantza, musikak eta jantziak, koreografiak, ikerketa etnografikoak, inkestak eginda, askotan dokumentalak ere bai, historiako lanak egiten dituzte, artxiboetara joan da, beraz, gero beraiek egiten duten dantza hori eta jantzi horiek eta interpretazio bat dira, baina interpretazio bat batetikan sormen puntua beti izaten duena, eta hori oso interesgarria da, ondare tradizional bat, ondare gehiago sorrarazten duena, baina beti ere ikerketa zientifikoetan oinarrituan, beraz ez da kapritxozko zerbait. Eta nik uste dut hori ere oso importantea dela. Museoak ez dira gauza paratzeko toki bat, baizik eta ikerketaren ondoren lortzen diren elemento patrimonialak edo erakustea, eta ez bakarrik erakustea publikoari etorri atetik sartu buelta bat eman eta ateratzen dena, denetarako publikoei, eta adibidez kasu honetan ere, pieza honetan ere, hain zuzen badakit eskola umentzako ibilbide didaktiko batean eta jorratu egiten dutela gehian. Beraz, badu denetarikan, eta abe aukera daukagun laster berriro tokira joan eta hor aurrez aurre pieza honen aurrean egoteko. Eskerrik asko.